bueno, era honetako ariketak, Eta, bueno, ondo iken badozu, berak esango dutzu, ondo inozu, berak idatzen zaitu. Gure asmoa litzake, hor jartzen dago, euneko jozu ondo, gure asmoa litzake, albada, albada eta berez bada, posible. Ai, bakartxoi, inguan kaskartxo. Ahotza sartzia, eurak zehaiten dituen zerak txertatzia, edo beste bat, Joana, gaizki indozutana, uniek eurak egiten dituen zerak, eta guretzat importantia da, ahotzarekin jolasi. Ez dakit lekura joango nazen, ez dakit zeitzen duzun egizki. Orduan, ariketak interneten bertan egiteko aukera, eta ahozko ariketak, momentu honetan nahi duguna da aldala, ahozko ariketak eta edukisak ugarik. Naiz luzatuko, lehen esan dut, korpusa zehar lerrokoa da, familiaren inguruan dauzkagun programetan hainbat bai material edo ikastaro eta bat dauzkagu, bai amagaixei bideratutakoak, familia izan berri direnei, lagun arteko berbeti lantzeko saioa dauzkagu. Aurten esate baterako, lehentxo tipe bai, baina aspalditik geneukan Koldo Elizalde literatura lehiaketa eta hasi ginen ahozko generoak lantzen, eta aurten justo txistea sartu ditugu. Sasoi baten txistea zen, txistea faixa eta zera zegoen alde guztietan, inun bez, baina unir txistik kontatzen jarretzen daue. Eta nik uste dut txistea oso baliabide egokisa dela. Lagun arteko izkera emozionala eta antzeko. Baiarako edabideek, suerte daukagu, Baiaran, adibidez, telebista potente xamarra eukitzia, oraintxe dago adibidez, unien olako programa bat, kantari izenekua, 800 parte hartzen daue. Helburua bete dira, euskara hobetu dugu, akatz gutxio egiten da, ez dakit. Guk ez daukagu berez, neurgailu garbi bat, irakaslien pertzepziotik esan egite, zerbait baietz. Lorpenak berezikin ikazpimarratuko nituzke bi, transmisoren nauzizen kontzientzia hartzian, eta egitura iraunkor bat sortu izana, aurrera begira, gauzak hobeto eta gauza berrizak egin izateko. Aurrera begira zer? Ni pentsatzen dut bigarren irautza baten bigarra daukagula. Eta bigarren irautza da Euskal Elebidunen belaunaldia sortzia. Euskal Elebidunak, Euskaraz hobeto ingo dabinak, akaso erdaraz hain ondo ingosta bienak, ez dakidana da hori nahi dugun, sinisten dugun horretan, hori ez dakit. Ze, txizka bat, elebidun orekatuen milura badaukagu, eta elebidun orekatuak erdaraz ditzen daure. Horretan faktore asko dauz, etxeko hizkuntza, apurka-apurka, familia gaztietan gero eta gizio egiten da, edabideak erabat gaztelaniaz, gorko gaztiek, horren aurketa dauzkagu, eta erabat gaztelaniaz, eta mundu ordu pila bat hartzen dituen zera da. Gehiago eta bertoren etorkizuneko oinarrizak izan du lan egituratua. 0 urte, askotan lagun arteko izkera emozionala hartzen dugu gazte izkerarekin lotzen dugu ez. 0 urtetan hasten da. Nik uste dut hori importantia dela. Ahozkua oinarri, lagun arteko berbetan emozio hizkuntzan baliabide prosodikoak ahozkua oso esperimentea da. Baliabide ahozkuak eskainera ditugu. Ikuspegi komunikatiboa, akatza bai, baina batez be, eredu ona eskaintzia.
testu ereduzko egoki eta gertukoen bankua, eskaini behar dugu. Askotan, eta zera euki dugu, horre badago ahotsak, 80 urteko gentian grabazioak askotan gaiaren aldetik, kalidadearen aldetik ez die transmisiorako egokizenak, askotan aprobetxo egiten ditugu horrepe, baina sortu igual indarren ditugu. Eta eurei gazti eskatu sortzeko eta horrek zertatu banku baten. Txisteak, ipuinak, bakarrezketak, elkarrezketak, hizkuntza jolasak, ariketak, geuk eta eurak sortuak. Baliabide prosoikoekin jolaseiteko testuak. Grabatizu hau ironiaz, azarre, humorez. Etxia eskola lotura estutu. Eskola, askotan, leporatzen dut hau, eskola makarka ditzen lantzen da. Gaur pixka bat hori aldatuta dago, beste onda baten dago, baina eskolaren laguntzen gondi jako. Esaten badugu ezin dela zer bera izan, Ondarrun eta Tolosan, Ondarrurako materialak sortu diko die, Tolosarako ere bai, baina eskola bakotxa ezin da. Beste esparruak kontutan hartu, aizia, landundua, ezi eta erraztu, ezi formatu ahozkoaren lanketan. Eskoleak batizak askotan niri tokau izan jarbehitzat entzun eta esaten duzu, baina hau ez da ahozkoak. Hau da, irakurketa plano bat, hemen ez da hau. Orduan, ahozkoaren lanketan ikusteko jentia formau egin dala. Eta berdin, teknologia berrixen erabileran, teknologia berrixek aukera handixek eskaintzen dituen, baina alde batetik erraztu inbidie, grabazio sistemak erraztu, eta jentia lagundu egin. Laburtuz, ahozko hizkuntza lantzeko, hobetzeko, sortzeko, eta batez ere ahozko hizkuntzaz jolas egiteko sare zabala, eratu, eskola, aitxia, edabide, lantegi eta bat partaide dire. Hoi, bukatzen.